politiko bat eta kurtso honen inguruko irakurketa egin eta datozen erronkak zehazteko gurekin da Arnaldo Otegi Mondragon, EH Bilduko idazkari orokorra. Eguardion guztioi, mila esker hemen berriz ere esparru militante hau osatzeagatik, eskerrik asko ere komunikabideetako langilei, gurekin gaur hemen egoteagatik. Gaurko honetan egia da konferentzia politiko bat burutzen ari garela, ohikoa denez, iraila guztietan, eta egia da munduari so egiten baldin badiogu, ero Europari so egiten baldin badiogu, ero Euskal Herri Estaduari so egiten badiogu, begirada larrituarekin begiratzen ditugula hainbat gauza. Baina alata ere, Euskal Herria Bilduk beste begirada mota bat proposatzen dio Euskal Herriari, eta beste begirada mota batetik begiratzen dizkio erronkei eta gertakariei. Gure begirada sendoa da, gure begirada arduratsua da, gure begirada lasaia da, eta gure begirada pazientzia estrategikoz osatutako begirada bat da. Bestea beste, lidergotaz hitz egiten denean, eta zuzendaritza politikoaz hitz egiten denean, ero herriarekiko mantendu behar den altura planteatzen denean, guri dagokigu Euskal Herri osoa kontuan harturik indar bozkatuenari tokatzen zaio, larritasunean bizi den mundu baten aurrean gure begirada pausatua, gure begirada sendoa, eta gure begirada esperantzaz beterikoa luzatzea gure herriari eta gaur berriz ere hori egin nahi dugu. Horrek ez du esan nahi, noski, larritasunerako datorik ez daudenik. Udara honetan eta azken hilabetetan larritzeko hainbat gertakari ikusi ditugu. Eta berriro diot, larritasunari begirada larriekin begiratzea, zuzendaritza eta lidergo hartu nahi denean ez da komenigarriena. Komenigarriena da lasaitasuna, konfiantza, ziurtasuna eta sendotasuna. Baina egia da, konferentzia politiko honetan ezin dugula pasatzen utzi gertatzen ari diren hainbat gauza. Batzuk konferentziaz konferentzia errepikatzen ditugunak. Zeren eta lidergoak esan nahi du ere antizipazioz gure herriari esatea ze gertatzen den eta ze gertatuko den. Eta urte luzez hori esaten ari gara eta hori transmititzen ari gatzaio gure herriari. Esan aldaketa klimatikoaren inguruan, esan hegemonia munduaren leian nolakoa den, esan hainbat eta hainbat gauzetan. Baina aurten, 2025an, badago guretzat argazki bat larritasunetik larritasunera eraman behar gaituna herri bezala, gizaki bezala, pertsona bezala, militante bezala eta burkide bezala. Nire lehen hitzak zentzu horretan argazki honetarako eta argazki honi helaraziko diot, Gazako eta Israeleko, Palestinako eta Israeleko argazkiari. Gure ustez, eta horrela esaten dugu larritasun guztiarekin, Israelek auto estrategiko bat hartu du, eta auto estrategiko horren izena bizena genozidioa da. Eta hori horrela izan behar da, eta horrela aipatu egin behar da toki guztietan. Autoestrategikoa Palestinar herriarekin bukatzea da. Eta zentzu horretan gaur bi gauza esan nahi ditugu. Israelko estaduari aplikatu behar zaio bere garaian Sudafrikako apartheidari aplikatutako neurri legal, ekonomiko eta sozial guztiak isolatu behar da eta aplikatu behar zaizkio neurri guzti hoiek bere garaian
Hego Afrikan egin zuten bezala. Eta bigarrenik nola ez, oso harro gaude Euskal Herria izan delako eta izaten ari delako abanguardia munduan elkartasunezkoa Palestinar herriarekin. Doakie hemendik gure elkartasun osoa. Bigarren argazki bat, guretzat funtsezkoa dena, y que ha pasado ciertamente desapercibido, y no entendemos muy bien por qué. En la mitología griega es famosa la metáfora del rapto de Europa. Hemos asistido a un encuentro entre la señora von der Leyen y el nuevo emperador de los Estados Unidos, Donald Trump, en un campo de élite de golf, propiedad de este último, en el que no ha existido el rapto de Europa. Europa simplemente se ha declarado colonia de los Estados Unidos de América. Y lo ha hecho a cambio de comprometerse a comprar por un precio de 1.300.000 millones energía y armas, suponemos que para fortalecer la economía norteamericana. Lo que ha sucedido y lo que refleja esa foto sencillamente es que hoy Europa no existe como proyecto, que hoy Europa no tiene autonomía política, militar ni económica. En definitiva, que es una Europa que no nos gusta desde hace mucho tiempo y ahora nos gusta todavía menos. Nosotras y nosotros siempre abogaremos por una Europa con autonomía, por una Europa de los pueblos y por una Europa de los trabajadores. Tercera foto, la irrupción de la extrema derecha, algo que venimos advirtiendo permanentemente. Ahora mismo hay un debate entre las élites económicas que es bastante simple, que es cómo se le hace frente a los problemas complejos, si con métodos más o menos democráticos o con métodos autoritarios. Ese es el debate. Eta eztabaida hori helduda puntu batetara nun atzo bertan, hiru probintzietako parlamentuan, lehendakariak esan zigun, gure autonomia, gure instituzioak, gure hizkuntza, gure nortasuna, arriskuan egon daitezkela. Denbora gogorrak eta ilunak datozela Euskal Herrira. Hiru probintzietatik egin baldin bazun ere, Euskal Herri osorako balio duen diagnostikoa. Hori guk aspaldi esaten ari ginen, baina guretzat horrek gauza guztiak aldatzen ditu. Horrek egoera excepzional baten aurrean jartzen gaituelako, eta egoera excepzionaletan neurri excepzionalak behar direlako. Ezin da halako iragarpen bat egin, eta gero ezer pasatuko ez baliz bezala politikagintza konbentzionalean aritu. Ez da gure estiloa, eta ez dugu hori horrela funtzionatu dezakela eta eraginkorra izan dezakela gure herriarentzat. Eta estrukturala diren dinamika guzti hauetan, gure mahai gainean jartzen dituen erronka guzti hauen gainean, gainera Euskal Herria burujabetzari gabeko herri bada. Palestinarekin hasi naiz nire interbentzioa, interbentzioaren lehen zatia. Palestina herri ukatua da, herri zatitua da eta herri okupatua da. Eta Euskal Herria ere bai. Euskal Herria ere herri ukatua da, herri zatitua da eta herri okupatua da. Eta beraz, ez da harritzekoa Euskal Herria izatea vanguardia elkartasunean. Guk ere, beste intensitate batzukin, gauza bera pairatzen ditugulako. Eta guk ere, erronka guztiai aurre egiteko, babesa behar dugulako. Eta babes hori eraiki egin behar dugu. Une historiko honetan gertakari larriak daude, bai, eta orain aipatu ditugu. Baina guk azken kongresuan esperantza nun jarri genuen. Euskal Herrian, esperantza jarri genuen gure proiektu nazionalean. Esperantza jarri genuen gure herri langilegoan. Esperantza jarri genuen gure intelektualetan, gure langiletan, gure emakumetan, gure gazteetan. Eta ondo egin genuen. Zenetik, zeren inguruan dauka esperantza jarrita EH Bildu. En primer lugar, en que vamos a ser capaces de poner en marcha la tercera gran transformación que necesita este país.
que se resume en muchas cosas, pero fundamentalmente en una que venimos repitiendo y que además hemos conseguido que esté en la agenda política permanentemente. Las políticas públicas que nos han traído a los problemas de hoy no pueden ser las políticas públicas que resuelvan los problemas de hoy. Hay que cambiar las políticas públicas y la administración pública tiene que liderar las políticas públicas y tiene que ser capaz de marcar los principios rectores de la economía. En eso tiene esperanza Euskal Herria Bildu. Euskal Herria Bilduk ere esperantza du, estatus politikoari buruz askotan hitz egiten den garai honetan, eta Euskal Herri luze zabalean, Ipar Euskal Herrian, Nafarroa garaian eta 3 probintzietan irekita dagoen eztabaida honetan, kapazak izango garela gure kanpamentu oinarrizkoa igotzera. Eta herri honi tresna berriak ematera, bere nazio ezagutzan, eta behar dituen baliabideak emango diona, argi eta garbi ditugun erronkei aurre egiteko. Horretan ere konfiantza daukagu. Y tenemos también la confianza de ser las gentes, los hombres, las mujeres, el espacio militante de Euskal Herria Bildu, que viene liderando no solo en el país, sino en el conjunto del Estado, una idea que desde nuestro punto de vista es fundamental. Antes se hablaba de que el Lehendakari advirtió al pueblo vasco de que venían tiempos duros, tiempos oscuros. Hace tiempo que Euskal Herria viene advirtiendo de que la corriente reaccionaria en el mundo nos quiere llevar a esos tiempos. Y hace tiempo que llevamos insistiendo en que para hacer frente a ese programa reaccionario solo hay una fórmula que nosotras y nosotros hemos contrastado con éxito, que es sumar fuerzas, ampliar las alianzas y programas de mínimos. Eta konbentzituta gaude, eta horrek ere ziurtasuna ematen digu, horrela egingo dugula. Eta horrek ematen digu konfiantza. Gure ziurtasuna ere beste faktor historiko batetik ere badatorkigu. Euskal Herriak sekulan ez du fallatu. Ez du fallatu. Erronka handiak eduki dituenean, herri honek beti erantzun du. Nunca le hemos fallado a los retos históricos ni a los desafíos nacionales. Este país los ha enfrentado con imaginación, con determinación, con militancia, con gran generosidad, y estamos convencidas y convencidos de que así será también ahora. Por eso tenemos una confianza infinita en nuestro país. Este país no está para hacer ni ejercicios nostálgicos, ni para hacer apologías de la derrota. Este país está para construir una alternativa que sea capaz de resolver sus problemas nacionales y sociales. Y para eso en el Congreso pusimos en el centro de nuestra actividad política nuestro programa nacional. Horregatik, lagunak, burkideak, kamaradak, ez dut apurtuko hemen, horregaitik, gaur Euskal Herria Bildu proposamen bat egin nahi dio Euskal Herriari. Kontestu honetan, begirada sendoarekin, begirada lasaiarekin, ikuspegi estrategikoarekin, begirada luzera jarrita, sendoa izan da. Proposamen bat luzatu nahi dio nori, Euskal Herriari eta Euskal Herritarrei. Baina proposamena egin baino lehenago, apunte bat besterik ez dut nahi egin. Proposamen hau Euskal Herria Bilduk Euskal Herriari egiten dio apaltasunetik. Soberbiatik aldenduta, arrokeritik aldenduta, apaltasunetik. Euskal Herria Bilduk ez ditu galdera guztien erantzuna. Euskal Herria Bildu ez ditu arazo guztien konponbidea. Herri honek bere askatasunaren bidean eta beste jendarte mota bat eraikitzeko bidean ez daka sigla bakar bat guzti hori aurre egingo diona. Eta beraz apaltasun horretatik esaten dugu, hau eraketa herritar eta kolektibo bat izan behar da. Herriak eginda eta herriak gidatuta. Guk ez ditugu gauza guztiak ongi egiten, guk ez ditugu erantzun guztiak, guk baditugu gurea propioak, baina konpartitu nahi ditugu bidea gurekin egin nahi duten
guztiekin. Eta azken finean, zein daba egiten dugun proposamena? Euskal Herriari eta Euskal Herritarrei hitza ematea. Elkarrizketa nazional bat burutzea. Elkarrizketa nazional horren xedea da, gure indarguneak eta ahulguneak ongi detektatzea. Gure baliabideak ongi kokatzea. Gure erronkak ongi diagnostikatzea. Diagnostiko konpartitu bat egitea, herriarekin, herri eragilerekin. Herri honetan etorkizuna gurekin egin nahi duten guztiekin. Eta zentzu horretan esan dezakegu, ariketa hau, egin den ariketa masiboena egin nahi dugula. Herri honek bere buruari autotxekeo bat egingo diona. Lehenik eta behin erronkak identifikatzeko, eta gero erronka horietatik aukerak garbi sustatzeko. Elkarrizketa nazional honen markoa, marko nazionala da. Kasu honetan hobeki esan da, Hego Euskal Herriko markoa da, 4 herrialdetakoa. Inposatutako zatiketa gainditu eta herri gisara egingo duguna. Eta ezin izango da gure ekarpena. Gure ekarpena izango da 2 motatakoa. Lehenengoa guk gure diagnostikoa apaltasunez mahai gainean jarriko dugu. Guk gauzak nola ikusten ditugu. Nola ikusi ditugun azken urteetan eta nola ikusten ditugun orain. Baina diagnostiko hori osatu nahi dugu mundu guztiarekin. Erronkak eta egoera historikoa hain importantea eta hain berezia izanik, herri ariketa kolektibo, masibo baten bidez egin nahi dugu diagnostiko hori zorrotz eta kolektiboa. Zertarako herri honek behar duen erreakzioa sustatzeko eta herri honek behar duen ahalik eta partekatuena den proiektu bat martxan jartzeko. Eta bigarren ekarpena, EH Bilduk egingo diona, gure militantzia, gure indar militante guztia eskuzabaltasunez herri honen zerbitzura jartzea. Hori da gaur egiten dugun proposamena. Herritik, herrira eta herriarekin. Hori da egin nahi dugun ibilbidea. Lagunak bukatzeko, erderaz esango dut. Lo que hoy propone Euskal Herria Bildu es el inicio en el sur de nuestro país de un diálogo nacional. Un diálogo nacional que necesita una reflexión previa. Lo hacemos desde la humildad, porque nadie tiene todas las respuestas a todas las preguntas, EH Bildu tampoco. Lo hacemos alejándonos lo más posible del elitismo y de la soberbia. Nosotras y nosotros, por nosotras y nosotros mismos, no podemos darle solución a todos los problemas de nuestro país. Y vamos a este diálogo nacional, al encuentro con todas las gentes que quieren colaborar con nosotros y con nosotras desde esa humildad. Nosotros tenemos nuestro diagnóstico propio, pero ese diagnóstico se tiene que complementar con los de los demás. ¿Cuál es el objetivo de este diálogo nacional? Detectar con el máximo rigor posible cuáles son nuestras fortalezas y nuestras debilidades, cuáles son nuestros retos y cómo convertimos estos retos en oportunidades. Poner un espejo frente al país, hacernos un autochequeo para ver cómo en estas circunstancias históricas hacemos un diagnóstico lo más riguroso posible. Y lo vamos a hacer con la gente, hablándole a la gente, estando con la gente y escuchando a la gente. El marco va a ser un marco del sur del país, un marco nacional. Y Euskal Herria Bildu va a poner en esta iniciativa, que es masiva, que es una iniciativa de autochequeo masivo que queremos hacer en el país, de diálogo, de encuentro, en el que vamos a hablar, sí, pero sobre todo a escuchar 2 cosas. Su propio diagnóstico, que parte de la base de la humildad, de decir no tenemos todas las respuestas, y todo su esfuerzo militante, que es lo mejor que tiene Euskal Herria Bildu y lo que le falta a muchos otros espacios políticos. Nosotros y nosotras nos vamos a volcar porque esto es lo que necesita el país y esto es lo que necesita el país para buscar una reacción popular nacional
que le ponga en otro escenario político. Eta hori egitera goaz, berriro diot, lasaitasun guztiarekin, begirada sakonarekin, begirada esperantzaz beteriko begiradarekin, ziurtasunarekin, konfiantza osoarekin. Lagunak, bukatzeko, 50 urte betetzen dira Francoren azken fusilamenduetatik. Askotan aipatu, entzun diazue aipatzen, ezker espainolean, Espainiako ezkerrean badaukatela arazo bat. Eta da, aberri konzeptua eskubiak eta eskuin muturrak lapurtu diola. Eta askotan eztabaidatzen dute aberri konzeptua eskubiko konzeptua izango balitz bezala. Eta gu ez gaude ados horrekin. Orain dela 50 urte, txikik, beridazkian, aberria lahil idatzi zuen. Bai? Tupamaroek, fronte zabalean, badute konsigna bat nik asko maite dudana, eta hau da, habrá patria para todos y todas, diríamos nosotros. Ellos no lo dicen, Salvador Allende, y ahora se cumple su aniversario, se cumplió el 11 de septiembre, habló también de patria y dijo: trabajadores de mi patria, tengo fe en Chile y en su destino. Gaur hemen, bukatzeko, Euskal Herria Bilduk gauza bera esan nahi du. Gure aberriaren langilegoan eta herri langilean konfiantza osoa daukagu. Ziurtasun osoa daukagu. Fede guztia daukagu. Aberria guztiontzat izango da, aberria Euskal Errepublika baten forma hartuko du. Gure konfiantza osoa zuengan, herri langilegoan eta gure aberrian. Lagunak, altajo eta bukatzeko, gora Palestina eskatuta eta baita gora Euskal Herria eskatuta ere.